hogeia da eta laugarren A mailako ikasleak gara. Saio interesgarria izango du. Dakizuenez, abenduaren 21ean negua hasi zen eta neguko eguraldia hotza eta euritsua izaten ohi da. Gaur zerua hodeiez beteta egongo da eta temperatura hotza izango da. Asteburuko eguraldia hotza eta euritsua izango da. Hilabete honetako urtebetetzean esango ditugu HH, 2A izan, HH, 2B Arasne, HH, 4A Ander, HH, 5A Diego Armando eta April. HH, 5garren B izan Jair, Sandina eta Jon. LH, 1A izan Jon, Martin eta Zier. LH, 1B Evelyn eta Julen. LH, 3garren A Lur eta Binta. LH, 3B Maham eta Carlos Jair. LH, 5A Auria. LH, 5B Said. LH, 6A Fatima, Urko eta Amer. LH, 6B Samantha, Stibali eta Nikolas. Zorionak guztioi! Abenduaren 20ean sekuolako erromeria eta Santo Tomas eguna ospatu genituen. Basurto eskolan euskal giroaz gozatu ahal izan genuen. Santo Tomas eguna eta erromeria jain garrantzitsuak ospatuz. Urte hauetan gabon kantak abesteaz gain euskal tipikoak ikasi genituen, Leire eta Ainoarekin. Eta jai handi bat ospatu familiekin. Axe, giroa aupa Basurto eskola. Gabonak pasa dira. Familiarekin gozatu ahal izan dugu. Olentzero eta Mari Domingi ikusi. Atxeden hartu, jolastu, txokolatea txurroekin jan. Lagunekin egon eta pila kargatu, 2. trimestrerako. Aurrera txapeldunak! 4. mailako ikasleak asteartero joaten gara San Mameseko igerilekuetara igeri eiten ikastera. Bertan uretan mugitzen eta arnasa hartzen erakusten digun monitore bat dago. Asko gustatzen zaigu eta dagoeneko gai gara laguntzarik gabe igeri egiteko. Eskerrik asko Josu! Telebistan hainbat telesail eta marrazki ditugu ikusteko. EITB 3an edo Makusi plataforman. Gehien gustatzen zaizuna aukeratu eta gozatu. Irakurri egunero pizka bat horrela ulermena hobetzen dugu eta gutxiago kostatu zaigu ikastea. Eskolako patioa guztiona da. Gogoratu 11koaren soberakinak zakarontxetara botatzea. Eskola laborategi berri bat dugu eta 15 egunean Oianerekin joaten gara esperimentuak egitera. Ingurun gure ikasi dugu eta horregatik aste honetan uraren egoera aldaketei buruz esperimentu bat egin dugu. Hor likidoa solido eta gasean eraldatu dugu. Bai, divertigarria. Horrela hobeto ikasten da. Hau izan da gaurko telebista saio.
Eskerrik asko ikusiatik eta hemengo arte.